Gure hizkuntza munduko zuaitzarena da. Bere hasia baso mugaezinean galdu zen eta bere sustraiak denbora landu zituen. Gure herria amalurrak euskaraz esandako hitz pederrena da. Hori da gure herria. Ahotsa, auspoa, hitz bat. Gure herrian euskararen ahotsa mutu dagoela esaten dute pertsonek, ez dute ibaien zurrumurrua entzun. Ez da zuaitz ederren abestia ere. Haien ostoek herritarren bihotz sinestunetan itxaropena azitzen ikusi dutela esan didate. Baga. Baga, etxean. Biga, txakurrarekin. Iga, kuadrillan. Laga, eskolan. Boga, arraunean. Zega, futbolean. Zai, musika eskolan. Zoi, ligatzen. Bele, pintxopotean. Jakin badakit, baina ez badut erabiltzen, zertarako dut euskara. Kantauriko brisa, ondarebiko blaga. Gure borroka antiko jarraitzeko indarra. Nire, zure, gure, gure erritmora. Aldatu ditzagun ohiturak, batu gaitze ze guztiok. Arma, tiro, klika.